Guztioi, Euskal Herria Bildu anitza da, eta Arnaldori atrila txikia iruditu zaio, baina niri perfektua. Euskal Herriaren askatasunaren bidean denon herria egin eta osatzeko ahalegina agindu genuen hauteskundeetan, denona. Eta herritarrekin eta herritarrentzat egindako herria izango zela eman genuen hitza. Horixe delako politika egiteko era berriak nahita nahi ez eskatzen duena. Herritarrak erdi-erdian egotea. Beraien nahiak, beraien esperantzak, beraien borondatea ipintzea erdigunean. Eta horietxek dira hain zuzen ere, begibistatik galdu ez ditugun eta galduko ez ditugun helburuak. Herritarren borondatea abia puntu eta muga bakarra izanik, Euskal Herria askatasunerako bidean jartzea, denon herria bihurtuz. Gasteizko parlamentuan autogobernu ponentziak gaur baino lehenago urteak daramatza lanean eta lan hori aitortu behar dugu, baina horrekin batera nik aitortu nahi dut nola ez, Euskal Herriaren askatasunaren bidean borrokatu diren, borrokatu zareten, borrokatuaren eta borrokatuko diren herri honetako emakume eta gizon guztien lana. Kalean, kartzelan edo edozein tokitan daudelarik ere, egunero Euskal Herriaren askatasunaren alde borrokan ari diren emakume eta gizon guztiak. Arnaldo Otegik ongi esplikatu du zein egoera politikotan heldu garen ona, eta nik azpimarratu nahiko nuke Euskal Herriari abagune oso garrantzitsu bat zabaltzen zaiola une honetan. Bidegurutze batean gaude, eta bidegurutze horretan sumisioaren, dependentziaren eta menpekotasunaren bidea hartu dezakegu, edo askatasunaren bidea hartu dezakegu. Erabateko erantzukizunez hartu du beraz Euskal Herria Bilduk lan hau, eta eskuzabaltasunez ere bai. Erantzukizun eta eskuzabaltasun horren emaitza da gaur aurkezten ari garen dokumentua. Oinak lurrean, baina helburuak argi. Este documento que presentamos hoy es fruto de un ejercicio de responsabilidad, de realismo y, por qué no decirlo, también de gran generosidad. Y es el resultado del trabajo de centenares de mujeres y hombres de Euskal Herria Bildu que en ningún momento han perdido de vista el compromiso adquirido con el electorado, avanzar en la consecución de la libertad de este pueblo y hacerlo para, por y con las mujeres y hombres de Euskal Herria. Euskal Herria Bilduk mahai gainean dakarren proposamenak demokrazia du ardatz, eta bere egiten ditu printzipio demokratikoa, legalitate printzipioa, eta bere egiten du herriaren aniztasuna ere. Aniztasun horren ondorioz, Euskal Herriaren egitura politikoari buruzko proiektu guztiak defendagarriak izan daitezkeelako eta izan behar dutelako, bide demokratikoak erabiliz, eta ez defendagarriak bakarrik. Oso garrantzitsua da, egingarriak izan behar dute proiektu politiko guztiak. Bestela, pluralismoa hitz huts eta kontzeptu huts bat litzatekeelako. Demokratikoki defendatu eta egikaritu demokrazia, printzipio demokratikoa dagoelako prozesu guztiaren oinarrian. Herriaren borondatea da askatasunerako bidea zabaltzea, jarraitzea eskatzen duena, eta muga bakarra giza eskubideen eta minorien errespetuarekin batea herritarren borondatea da. Boto eskubiderik ez du inork, beto eskubiderik ez du inork, eta beraz herritarren borondatea dago gauza guztien gainetik. Legalitatea hitz egin du Arnaldok. Legalitateak unean bidean eman behar dio herritarren borondateari behar duen bidea. Legalitatea legitimatzen duena hain zuzen ere printzipio demokratikoa delako. Une jakin honetan, estatus berri bat lortzeko prozedurari dagokiona arautuko luke gaur egungo legalitateak, baina ez prozesu horren emaitza baldintzatu. Azken batean, lege berri bat egiteari buruz ari gara, eta argi gelditzen da, legalitatea dinamikoa dela, eta berriro diot, herritarren borondateari erantzun behar diola, ez duela beto eskubiderik ezarriko. Euskal Herria Bildu entiende, por tanto,
que no debería suponer un obstáculo la aceptación por parte de los agentes políticos y sociales de nuestro país del principio democrático por el que la voluntad de la ciudadanía de Euskal Herria debe ser el único límite, la aceptación también del principio de legalidad que debe dar cauce a la voluntad de la ciudadanía y, por supuesto, la asunción del pluralismo político por el que todos los proyectos pueden ser no solo defendidos, sino también materializados. Honela ba, autogobernuak Euskal Herriaren burujabetzan du oinarria eta Euskal Lurraldeek, Arabak, Bizkaiak, Gipuzkoak, Lapurdik, Nafarroa Behereak eta Zuberoak, elkarren artean euren herritarrek demokratikoki erabakitzen dituzten harreman politikoak ezartzeko erabateko eskubidea dute. Eta kasu honetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrei, gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoa osatzen duten herrialdeetako herritarrei, sujeto politiko eta juridiko direla aitortu behar zaie eta euren antolaketa politikoa erabakitzeko duten eskubidea baliatuz, Euskal Estatu Erkidegoa osatuko lukete. Denok dakigu gaur egungo zatiketa hau ez dela Euskal Herriaren borondatearen isla. Besteak beste sekula ez baitigute galdetu zeintzen gure borondatea. Beraz, Euskal Estatu Erkidegoak erabakimen politiko eta juridikoa izan behar luke, kanpoko interferentziarik gabe, Nafarroarekin eta Ipar Euskal Herriarekin, gainerako lurralde guztiekin beraz, elkarlan eta erabakitzeko mekanismo konpartituak gauzatzeko, beti ere, herritarren erabaki demokratikoan oinarrituta. Euskal Herritik kanpora, Espainiar Estatuari begira, Espainiar Estatuaren eta Euskal Estatu Erkidegoaren arteko harremanak berdintasun politikoaren printzipioan oinarrituko dira. Horren ondorioz, Euskal Estatu Erkidegoari legozkioke, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eta bertako herritarrei eraginez ezarritako politika publiko guztiak. Hori gauzatuta eta bermatuta, posible izango litzateke hainbat politika Espainiar Estatuarekin partekatzea, baina argi utziz, kasu horietan ere, politika horien exekuzioa eta arautzea Euskal Estatuari egokituko zaiola beti. Gauzak errezago ulertzeko, botere funtsa Euskal Estatu Erkidegoaren esku egongo litzateke beti, eta modu adostuan gai konkretu bat Espainiar Estatuarekin partekatzea erabakiko balitzere, azken hitza litzateke orain arte bezala Espainiaren esku egongo. Azken hitza Euskal Estatu horrek izango luke. Eta horretarako hori bermatuko lukeen mekanismoak beharko genituzke noski. Eta mekanismo horiek dokumentuan zehazten dira, baina labur esateko batzorde parekide bati buruz edo batzorde parekide baten bidez egingo genuke. Horretaz ari gera, berme guztiak izateko aurretik esan dizuedan guzti hori egikaritu ahal izan dadin. Hablamos, por lo tanto, de una comunidad estatal vasca con capacidad política y jurídica para establecer los vínculos y mecanismos de decisión compartida con el resto de territorios vascos que se relaciona con el Estado español bajo el principio de igualdad política y a la que por defecto le corresponden todas las políticas públicas, salvo aquellas que, de forma acordada, pudieran compartirse con otros ámbitos como el Estado español, siempre, eso sí, con los debidos mecanismos de control que garanticen ese principio de igualdad política. Eta ziur aski orain denok buruan izango duzuen galdera da, eta hau nola egiten den. Eta lehenengo erantzuna niri sortzen zaidana da, hau egiten dela lan asko eginaz, eta horretarako borondate politikoa izan da. Baina hortik aurrera ikus dezagun nola gauzatu daiteken. Orain artekoarekin ikusi daitekenez, eredu konfederal bati buruz ari gara hizketan, edo hori iradokitzen dugu, edo eredu kuasi konfederal bati buruz. Eta beraz, hau guztia agian errezago egin ahal izateko, behar bada komeni litzateke Espainiako konstituzioak eredu federal bat edo konfederal bat hartzea plurinazionaltasuna kontuan izan da. Komeniko litzateke behar bada, baina Espainiako konstituzioa aldatzea ez dagokigun guri. Hala ere uste dugu gaur egungo konstituzioak bere hitzaurrean printzipio demokratikoari egiten dion aitortza
eta xedapen gehigarrietan foru lurraldeen eskubide historikoak aitortu izana, eta Gernikako estatutuak argi uztea Euskal Herriak ez diela uko egin bere historiaz dagozkion eskubidei, bidea jorratzeko aukera izan daitezkeela. Borondate politikoaz, posible da arau hauek orain arte izan ez dutena baino, interpretazio askoz ere zabalagoa izatea 21. mendeko herri aurreratu bati dagokion moduan. Horrekin batera ordea derrigorrezkoa da proposamen honen muina egikaritzeko tresna eraginkorra izatea. Es imprescindible garantizar, más allá de la voluntad política, garantizar de forma efectiva los instrumentos para que el derecho a decidir de nuestro pueblo puedan ser llevados a la práctica. Y en este sentido, el nuevo estatus debería recoger un procedimiento concreto y eficaz, con una primera consulta que tendría un valor deliberativo y al mismo tiempo habilitante. En este momento, esa consulta giraría en torno al texto que surja del Parlamento Vasco, pero en el nuevo estatus se preverá, además, la posibilidad futura de plantear una consulta habilitante sobre cualquier tipo de estatus, incluida la plena independencia. Kontsulta horretan onartutako ereduaren inguruan, Espainiar estatuarekin negoziatzeko eskubidea ere hartu beharko du bere baitan. Gaur-gaurkoz, erabakitzeko eskubidea bere baitan hartuko lukeen ordenamentu juridiko berri bati buruz arituko ginateke. Baina, estatus berrian egon beharko du baita ere, independentziari buruzko erreferendum baten inguruan negoziatzeko aukera. Esto que estoy diciendo y que recoge el documento es muy importante a juicio de Euskal Herria Bildu. Se trata del derecho a entablar una negociación con el Estado y de hacerlo de buena fe, con voluntad de llegar a acuerdos reales por ambas partes. Y no cabe, por tanto, la mala fe ni la imposición unilateral. No puede haber, insisto, derecho de veto. Y el diálogo, como decía anteriormente Arnaldo Otegi, no deberá ser nunca paralizante. El diálogo será no paralizante. Y debe incluir también el derecho a que tras la negociación y el acuerdo con el Estado español, el nuevo modo de relación pueda ser materializado por medio de un referéndum de ratificación, esta vez ya jurídicamente vinculante. Ahora mismo se trataría de dar validez al nuevo estatus acordado con el Estado. En un futuro tendría que ser viable, como decía anteriormente, un referéndum sobre la independencia bajo una norma de claridad europea. Erabakitzeko eskubidea zaritu da, Arnaldo, baina iruditzen zait gure dokumentuak biltzen dituen hainbat ertz azpimarratzea komeni dela. Erabakitzeko eskubidea alor guztietan erabakitzeko eskubidea delako. Euskal Estatu Erkidegoaren nortasunaren bereizgarria izango delako nolanahi ere, gure DNA izango delako. Eta beraz, aitortu beharko da, estatus berrian edozein gairi buruz kontsulta eta erreferendumak egiteko ahalmena. Gauzak honela, estatus berrian, honelako legeditan sartzen diren elementu berberak agertuko lirateke, eta bereziki herritarren eskubide eta askatasunak argi utziz, Euskal Estatu Erkidegoak erabateko ahalmena duela nazioarteko tratatuetan, Europako oinarrizko eskubideen gutunean, giza eskubideen deklarazioan edo Espainiako konstituzioan bertan ageri diren eskubideak garatzeko. Espainiako legediak eluke inolaz ere oztopatu beharko Euskal erakundeek eskubide horiek zabaltzea edo horien irakurketa garantistagoa egitea. Estatus berrian agertu beharko du baita ere Euskal Estatu Erkidegoko barne egitura, botere banaketa. Gaur egungo egoeratik abiatuta baldin bada ere, derrigorrezkoa izango litzateke Euskal Agintaritza Judizial bat sortzea. Euskal Agintaritza Judizial bat sortzea eta horrekin batera baita berme batzorde bat ere. Lurralde arteko harremanetan bestalde, bereziki azpimarratu nahi dut, estatus berriak bermatuko duela, eta oso garrantzitsua da, udalak benetako aginte guneak direla. Udalak benetako aginte guneak dira, autonomia politiko eta finantzarioa dutenak.
Lurraldetasunari dagokionez, lehen esandako ez gain ez nuke ahaztu nahi gainera, Trebiñu eta Truziosek Euskal Estatu Erkidegoko parte izateko bideak ezarriko direla eta aldi berean Euskal Herritik kanpo mundu osoan bizi diren euskaldun eta euskal herritarrei ere zor zaien aitortza eskaini beharko zaiela estatus berri honetan. Askatasun eta eskubideak, barne egitura, eta nola ez, Euskal Estatu Erkidegoak zein eskumen izango lituzkeen ere agertu beharko du estatus berrian. Y en este sentido, el nuevo estatus debe garantizar a las instituciones vascas la capacidad de decidir sobre todas aquellas cuestiones que afecten directamente a la sociedad vasca. Es decir, se decide de acuerdo al principio de proximidad, porque siempre toma mejores decisiones quien conoce el problema de cerca que quien lo tiene a 500 kilómetros. Se debe decidir aquí sobre todas las políticas que afecten a la ciudadanía, a los hombres y mujeres de aquí y a nuestros territorios. Guk hemen erabaki behar ditugu politika sozialak, politika industrialak, ekonomikoak. Guk erabaki behar dugu zein hezkuntza edo zein osasun sistema nahi dugun gure herritarrentzat. Guk politika energetikoaz erabaki behar dugu, zientziaz. Guk erabaki behar dugu pertsonen zaintzaz. Ezin dugu onartu kanpoko interferentziarik gure lurraldea zaintzeko orduan ere. Ezin dugu kanpotik inork arautuko duen non eta non hitz egingo dugun euskaraz. Nork eta gainera euskara zapaltzeko aleginean mendetan daramatzatenak. Ezin dugu hori onartu. Gure altxorra handiena guk zainduko dugu hobekien. Eta muga bakarra, arlo guztietan erabakitzeko ahalmen horrek izan behar duen muga bakarra, giza eskubideen errespetuena da. Eta bereziki esan nahi dut hemen, eta oso era nabarmenean gainera, emakumeen eskubideen errespetua ez degula inolaz ere ahaztu nahi eta emakumeak atzean utziko dituen egitura bat ez dugula onartuko. Ezin da egitura politiko eraldatzailerik sortu, hau horrela ezpada. Guzti honek debate politikoa berritu beharra dakar. Askotan nominalismotan eta inork ondo entenditzen ez dituen kontzeptuetan katramilatzen garelako eta katramilatzen delako debate politikoa. Eta neurri handi batean zaharkituta gelditu den debate bat da hori. Gaur, 21. mendean, harreman politikoak ez dira orain 100 urtekoak. Herritarrak ere orduan zirenak eta zituzten ohiturak eta zituzten moduak eta modukoak ez diren bezala. Eta paradigma berriak agertzen joan dira mundu osoan eta arretaz jarraitu behar ditugun paradigmak direla horiek guztiak uste dugu. Eta dokumentu hau horren isla izan da hein handi batean. Zientzia politikoan mundu mailan sortzen diren azken ikerketen aritik hain zuzen ere. Autonomiatik subirautzara egin behar dugu jauzi. Euskal nazioaren izaera eta historia aitortuta. Herriak izan behar du protagonista, Euskal herritarrek, herritarren borondateak. Aspalditik aldarrikatu dugu eta Euskal Herrian bizi eta lan egiten duen guztia dela Euskal herritarra. Euskal Herrian lan eta bizi diren emakume eta gizon guztiak direla euskal herritarrak. Ez da nahikoa izango eskubide zerrenda bat edo eskumenen zerrenda bat. Hoiek bermatzeko mekanismoak behar ditugu. Hoiek bermatzeko mekanismoak jasotzen ditugu gure dokumentuan. Erabakitzeko eskubidea ez da referendum soil bat. Herri honen nortasunaren parte izango den prozesu dinamiko bat baizik. Ezin dugu herria goitik behera eraikitzen jarraitu. Espainiar estatuko erkidego autonomo gisa baino, Euskal Estatu gisa pentsatu behar dugu. Eta dokumentu horretan aurkituko duzue, herria betik gora eraikitzeko antolatu ditugun, pentsatu ditugun eta erdietsi ditugun hainbat formula. Erakunde eta herria, erakundeak eta botereguneak, eta ikusiko duzuen nola urrats garrantzitsuak eta paradigma aldaketa garrantzitsuak eman ditugun dokumentu horretan. Euskal Herria Bilduk Euskal Herriaren independentzia du helburu, Euskal Herri osoarena. Une honetan eskuartean dugun dokumentua ez da Euskal Errepublikaren konstituzioaren oinarria, ez oraingoz. Orain jokoan dagoena da
dependentzia eta menpekotasun proiektu batean jarraitu, triste, gris jarraitu, edo askatasunari itxaropena zabaltzea. Kalitatezko demokrazia, herri duina, ongizate sistema indartsu bat duena, hizkuntza, kultura, identitatea erdigunean dituena, herri burujabea, herritarrek erabakitzen dutena da burujabetza, eta erabakitzeko eskubidea da bide bakarra. Eta gure saioa, gure intentzioa, bide horretan oinez hasi ahal izateko zubiak egiten hastea izan da. Euskal Herritar guztiek, edo ia guztiek, baina bai behintzat nahi duten guztiek, eta gehiengo handi bat da hori, zubi horiek baliatuz bidea has dezagun. Orain arte beldurgarria izan den harresia gainditu eta zubi horietatik ibiltzen hasteko. Lo que está ahora en juego es continuar con un proyecto gris, triste, un proyecto de sumisión y dependencia o iniciar el camino a la libertad. Por eso tratamos de construir puentes sólidos por los que la inmensa mayoría de mujeres y hombres de este país puedan transitar con tranquilidad, por encima de la muralla que impide a este pueblo mostrar al mundo toda su potencialidad. Os invito a leer con atención el documento que os hemos entregado. El próximo miércoles presentaremos en la ponencia de autogobierno un informe completo, pero todos ustedes verán que no hace falta ser muy sagaz para encontrar elementos de síntesis respecto a los planteamientos que han venido presentando tanto el Partido Nacionalista Vasco, Elkarrekin Podemos o incluso el Partido Socialista. Por eso les hablaba al principio de un ejercicio no solo de responsabilidad, sino también de gran generosidad. Euskal Herria Bildu cree en este pueblo, y me lo habrán oído decir muchas veces ya, antepone los intereses de este país por encima de cualquier otro interés. Y hoy estamos ante una nueva demostración de nuestra actitud. Amaitu egingo dut. Hernanin zein ezpeletan, maulen zenbakion, tafallan, ziburun edo amurrion. Gu euskaldunak gara, Euskal Herrikoak. Herri honetan sinisten dugu. Katea ez da eten, eta gure helburua argi dago. Zuekin egonitzan lehenengo aldian esan izuen bezala, gurea askatasuna da. Beraz, gora Euskal Herria librea.